Uda garaia, ohikoa den bezala, parrandaz josita dator. Baina, zer diote bagoindarrek? Non daude parrandarik onenak? Eta txarrenak, ia zer kontatzen diguten, goazen jakitera. Bueno, neskak, esan gure ikusentzuleoi, nun dasen Baiarako jaik onenak. Bueno, oinu da parranda garaia dela, zuk, zure iritzitan, zein die Baiarako parranda onenak? Eskeni, hemen guan az, baina eski azkenia goreten az, beti lanian, ez dut parranda asko itxen. Bueno, oinu da garaia dela, gure ikusentzun dut esan. Nundaz, Baiarako jaik onenak? Arrasaten. Zagatiaz, Arrasaten. Uztan egon galdetu bizin dela, nun zazen txarrenak, eta gero esan minauen berriro be, Arrasaten. Bueno, neska, komenta gure ikusentzulei nun dasen Baiarako jairik onenak. Hemen Arrasaten. Zergatik, Arrasaten. Pues ez dakit ambiente ona dau eta pues hemen. Ez da izango herrikoak izango sarielako. Ez, hombre. Baina ez. Ez que danin da jaiak, osea que... Baina onenak? Onenak, Baiarako onenak, Arrasaten zertan, izango dut. Nik uste dut, eta gainera Arrasateko izan da esango nahuen, sin duda Arrasateko jaixak diela onenak. Zerbati di honenak? Hombre, ba, azteko San Juanak izen die la hostia. Super ondo pasatu, eta... Bo, ba, Arrasaten gaudenez, ba, Arrasatekoak, baina be, beste herrikoa be, ba, onak die. Zeintzuk Arrasateko ze jai? Ba, San Juanak adibidez, baina, bai, nire. Maritxu nire ustez. Eta zergatik Maritxuak? Ba, espezialak dielako. Eta, ez dakit, espezialak dielako. Hemen guak, San Juanak. Hori da, Arrasaten San Juanak eta Maritxuak asko disfrutetan dago. Segatik esango zenuke Arrasateko konena diela. Ba, inguruko jente asko da torrona eta egoten da ambiente asko. Irungoa nahi. Irungoa zare, eta hemen ez da zuñoiz parrandari bota? Ke ba. Bueno, Bergaran, ni guaz zegonean. Eta zelakoa die Bergarako parrandak? Ba, oso onak. Pontan ditu onak behintzapak ja itxi dute, baina onak izan ziren. San Juanak. San Juanak. San Juanak. Eta, San Juanetatik zer nabarmenduko esanki, eh? Ba, dana, en general, dana. Zezenak gero behai goxetan, eta hori, dana. Eta jaisa gauian guk behai txoaznak eta hori. Bueno, ba, esan emeik limitazio aukiotela edo, ez. ba, bueno, ja guda giroan sartu garen ez eta laster datozen ez, esango atxabaldako andara maixa dira, igual. Eta, zer nabarmenduko esanki atxabaldako andara maixetatik? Ba, ez dira, aspertzen jaixen, txabaldan, oza, egunero dagoela parranda bertan, hemen azkenien San Juanetan eta askotan neukitzen dugu ez, egun bateko deskanso eguna, han egunero goten da zehoz, orduen gual hori esango nauk ez. Hemen, Arrasaten duda barik. Eta Arrasaten ez da zenak? Ez dakit ez egin izan zen. Ba, atxabaltan onduan hemen bertan, igual. Atxabaltako zeintzuk? Antramaixak edo, egon San Miguelak, antramaixak, pero oinatien behai. Oñatikoa gura izan bibelak. Bestak, eta San Juanak, Antzola ondegon zan. Oingo ba, azte buruan ondegon Antzolako jaixak, azik ez dakit. De todo, ni de todo, apuntetan azta da todo. Eta zer uste da jatzu gehien parranda da, herri Baiarako parrandetatik? Girua, nik uste dut. En plan, besteritako jendeak egin elkartzia eta hola. A ber, ez que gubiok gara gaztizkoak, orduan. Eta bertan, noiz behit parrandari gota izan duzue? Bai, bai. Habe, nina Arrasatekoa, eurak bisak ez. Eta zue Gasteiztarrak izan da, ez dakit Gasteizen diskoteka girua normalizeuta dauen, txosna gehiau, taberna gehiau? Gehiau diskoteka, la berda. Bueno, kutsi aldetik da gehiago ba, tabernak eta holan, baina oza, taberna giro asko dago, kutsitik eta holan. Gondez dukea Baiarakok. Eta nungo ego izari, eh? Zumarrakok. Eta bertan parrandaren bat dutatu zue? Aspaldi, Arrasaten. Arrasateko San Juanetan. Eta nola? Eta mazetan nolaita. Eta nola jundie? Beti ondo. Arrasate beti ambientea. Gustatzen. Izango zinen gai esatera zeintzu dien txarrena, Baiarako txarrenak? Eskoitza. Eskoitza guaz segatik esan duzu holan. Zeba leku txikia da eta ez dago ambiente asko. Txarrenak? Txarrik ez dago, jairi txarrik ez dago, inun bezen ezak. A ver, ez dakit. Igual atxabaltan, ez? Atxabaltako jaixak ez dio oso.
Ezakit. Eskaintza txarra da batxabalta. Ez, eskaintzatxarrak dio oso muy suyos. Perdón, no sé. Igual bergarako jaixak. Seba esango zoke bergarakoak. Ezakit. Ni egon nintzen gau bat eta ez jaten gustago. Ez gara utxarrik besta, baina... Eskoriatzakoa, segati eskoriatzakoa. Jente txarra dau, ez dau egitarra honik. Ez, ez dakit, igual junginenia jente gutxi edo ez gazen gu ambientian sartuta. Bo, nire ustez txarrenak Arrasaten, ba, nire jaguztetan asko Santamasak. Jendiai bai, baina niri pertsonalki, ba, ez? Eta, ba, horrek izango zen txarrenak. Santamasak, igual. Santamasa jente asko esan duzku, ez dila hain parranda honak, ez dakit gain baloratuak da zen? Ez da goten gauza hondirik gizaztan da Santo Tomasetan. Ba, eskoitzakoak edo, hori azkenien erritxik izan ez da, hori. Zu ez ezaz, txosna saliak, taberna saliak, zen eixo duzue? Txosna. Txosna esagatik. Ez dakit, gure edadeko jende gehiago da hortik eta ondion taberna fateko ez dako edadia. Eta etorkizun baten, ze guztoko jatu eta tabernetara sartzia edo diskoteketara edo zeiaketik deitzietzu baten zinua gehiago. Diskotekoak, hombre. Bo, ni azteko tolan edo asko parraneteko, baina guztoko, ema, txosnak, jendia, girua, euskaldu girua eta... Txosnak, porque ez que tabernetan ezin da sartu. Gainera, ez, bastante... Beti normalen gainera jartzen da, abesti berdinak, txosnetan, dutor jentia... Da, dantza edo abestia gustatzen jatu zure gehiago adibidez? Niri dantza. Bai. Txosna saliak. Bai, eta zer aurkitzen zuen txosnetan, ba beste tokixetan aurkitzen ez duzuena? Ba, igual leku zabala diela eta jente gehiago dagoela. Tabernan hobeto. Zeba, taberna? Musika estilua igual edo? Bai. Bixetatik apur bat. Ba, dana probetan. Da, zer emuten dutzen zuen lehentasuna, dantza ikiai, abestiai, bixe batera? Ba, bixe batera. Bixe batera. A ber, ba, igual atzalien ero tabernan azten gai, baina txosnagunea beti ondo. Egur alde honakin, honena. Igual hasi txosnetan eta gero bukatu tabernetan. Bai. Taberna salia gehi xau. Haze topatze duzue tabernan txosnan ez da buena, ba? Ba, regeto ja, adibidez. Baina txosnetan bebai ondo pasetan gau. Hortaz, bixo, que regeto izalia izari? Bai, bastante. Bueno, beste musika mota be gustokoa daukou, baina bai, regeto ja hobeto. Eta zer rimotatzen zuen lehentasuna, dantzai, abestiai, bixa batera... Traguei, hori begarrantzitsua da, eh? Lehentasuna traguak, beti. Eta hurrengo egunei berrira jarritxa, daukotzue konponbide berezirik bixa honan aurka? Ez, sortez ez dut aukitzen, normalian. Eta zuk? Ez, ba, hurrengoko egunean bai, ba, oian lotan. Bixa honan aurka, bua, banik beti eraten dut... Ez neot baso bat. Ez dakitze ba, baina mentra bien. Hori da zure gomendioa ikusentzulentzat. Bai, eta ez dela ba, loin eta urrasko edan. Ba, urrasko? Egun, igualian. Etxera heldu eta urrasko edan. Eta urrengo unian, perfecto. Eta zehose jaten mozue, bai, pintxo batero, hobeto. Etxera ere etxe urarean, eta jazta. Eta esango dut ez eta jakinta gero ez da txarra dut, asik... Ordua pasatzen utzi? Bai, hori izango da, edo berriz urtetia eta berremontetan dugu, nolako zeo zein biera. Loitxue. Siesta. Pero ba, marean nito pare bat hartu da aguanta beti bezala. Bai, hori ez dago sekretuik. Kontra el clavo martillazo.